Hemen, txopotizeneko jamelu bat. Txopotizu jamelu. Bezila A. Badakizu zergatik? Bost konkor zituelako. Bai, ez da gezuda. Olain nazanko. Ez da zergatik. Txolopoteran asko egiten zuen. Nire lan zen. Horregatik, lehenengo konkorrean jaloa goretzen zuen. Herrietako atzoei saltzeko. Bigarren konkorrean salmentatik ateratzen zuen. Dirua gordetzen zuen. Hirugarren konkorrean gorroa zuen. Egiten zituen atsedenaldietan egarria atzetzeko. Laugarren konkorrean behintzat zizkatzen dut. Mira berde ez ziren. Bosgarren. Eta azkeneko konkorrean. Jakin gabe. Ate txike. Bizkaiko Zuekin eskapagin. Duzu telefonzerekin. Para hori jakiteko. Modu pata. Zeratu zuen bizka. Jadikako. Eta ez jadiko zu ikusten. Teleponten jan. Dizkiza la puta. Amalazai. Badago libre eskuratzeko modu bat. Dari. Musu bat eman ezin. Merkaduz. Rotuzi. Xoteot.